nere bizitzan teologiako lehenengo liburua izan delako teologiana irakurri nuena. Gaztetan, 18 urte nitula, parrokiko sendotza ondorengo taldean, gonbidatu ziguten, taldean elkarrekin irakurtzea. Kristologia para empezar. Eta izugarri gustatu zitzaidan, urte batzuk baditu liburu honek, ez? Nire aurrea banijoa. Baina, bera, galdu nun, ordun erosinuna, galdu edo baten bati eman, da ja oparitu, ezta? Baina berriro halako errebizioa jaso duela, egin dutela ikusi dut, eta berriro argitaratzen jarraitzen dutela ikusi dut, ez? Eta, berriro erosinun noski. Eta poza hartu dut. Da liburu bat, da atari bat, da pintxo bat bezala, teologiako pintxo bat, irakurtzeko oso erraza dana, baina bai kristologiaren ikuspegi orokor bat, oinarrizkoa, ez da abanguardiako liburu bat. Egongo dia denboraren poderioz etorri dian nabarmedurak, baina ikuspegi orokor bat ematen dizu, ez? Jesusen historia, ez? Eta hortan sartzeko, zientzia historikoarekin, egin beharrekoa den elkarrizketa, Jesusen nortasuna, pedez ikuspegitik, Jesusen egia, eta Jesusek ematen digun bizia. Nolabait, Jesusen historia, dogmatika, nolabait, eta soteriologia deitzen da. Fede transmisioan ekartzen ditugun pentsamoldeak pixkat berrikusteko, eguneratzeko eta sakontzen laguntzeko. Eta oso kutxuna daukat, horregatik ekartzen dut. Baten bat animatu nahi baldin bada, teologian sartzeko, hau atari ederra da. Batzutan arkatza, beste garai baten izan nun bi koloretako urdina eta gorria hori klasiko bat zan. Ez, garrantzitsua eta besteakoak, edo markatzarena oso zita, impacto handia eman didana edo oso garrantzitsua iruditzen baldin bazait, doblatzen dut. Ea hasieran historiako liburu bat dela eta kristautasunaren paraje ezezagunetara eramaten gaituela. Edo behintzat guk buruan ekartzen dugun kristautasunaren historiatik margenetan dagoena, ez? Izan ere Eliza Persiarra, orain ekialdeko Asiriako Eliza deitzen dena, Asian eta ekialdean izan zuen izugarrizko zabalkuntza hitz egiten digu. Eta horrek izan zuen oparutasun teologikoa, instituzionala, eta baita, esate bateako, budismoarekin izan zuen elkarrizketa. Eta nola inkulturatu zuen, kristautasuna budista zen herri batean. Hori nola bukatu zen. Parrokitan askotan galdetu didate, bizitzen ari garen hau, ea Elizak inoiz bizi izan duen. Eta ni askotan esaten nuen, uste nuela ezetz liburu hau irakurri nuen arte. Badago halako presentzia, oso potentea den presentziaren bukaera bat. Eta honetan aztertzen du. Ez da bakarrik historia, baizik egiten du halako analizia. Nola bukatzen dira, nola izaten dira azkenengo kristauak. Edo presentzia horrek kulturan uzten dituen aztarnak. Naiz eta halako presentzia izan, ez? Baina aztarnak utzi ditu kulturan eta horiek eragina izaten dute. Eliza horiek jarraitzen dute beste modu batera. Orduan oso interesgarria iruditzen zait. Ez bakarrik historia aldetik, baizik gure garairako eta bizitzen ari ganerako ulermena eta itxaropen puntu bat ere ekartzen dulako.